Kaixo, gaur tabernan gara. Tabernan, en el bar. Gaur tabernan gara. Hoy estamos en el bar. Zer nahi duzu? Zer nahi duzu? ¿Qué quieres? Nahi, querer. Zer nahi duzu? Ardoa, vino. Ardoa nahi dut. Quiero vino. Ardoa nahi dut. Sagardoa, sagardoa nahi dut. Quiero sidra. Sagardoa nahi dut. Garagardoa nahi dut. Garagardoa nahi dut. Quiero cerveza. Sagarra, manzana. Sagardoa, como vino de manzana. Sagardoa. Sagarra, sagardoa. Garagarra, cebada. Garagarra, garagardoa. Vino de cebada. Garagardoa. Ardoa, sagardoa, garagardoa. Errepikatu nirekin. Repite conmigo. Ardoa, sagardoa, garagardoa. Zer nahi duzu? ¿Qué quieres? Zer nahi duzu? Repite conmigo. Zer nahi duzu? Ardoa nahi dut. Ardoa nahi dut. Quiero vino. Repite. Ardoa nahi dut. Sagardoa nahi dut. Sagardoa nahi dut. Garagardoa nahi dut. Garagardoa nahi dut. Aurrera, adelante. Nahi duzu ardorik? ¿Quieres vino? Nahi duzu ardorik? Venga, repite conmigo. Nahi duzu ardorik? Nahi duzu sagardorik? Nahi duzu sagardorik? Nahi duzu garagardorik? Bai, nahi dut, sí, quiero. Bai, ardoa nahi dut. Bai, ardoa nahi dut. Sí, quiero vino. Venga, repite conmigo. Bai, ardoa nahi dut. Bai, ardoa nahi dut. Bai, sagardoa nahi dut. Bai, sagardoa nahi dut. Bai, garagardoa nahi dut. Bai, garagardoa nahi dut. Ez dut ardorik nahi. Ez dut ardorik nahi. No quiero vino. Ez dut ardorik nahi. Ez dut sagardorik nahi. Ez dut sagardorik nahi. Venga, repite. Ez dut sagardorik nahi. Ez dut garagardorik nahi. Ez dut garagardorik nahi.